hemen elkartu gara Berriozarko musika eskolako areto nagusian undaka gazte ikusteko Flako Fonki eta Naskerrek topagunerako, gazteon eskutikerako prestatu duten abestiaren aurkezpena. Oso interesgarria, egon dira Nasker eta Flako Fonki, elkarrizketa bat egiten kontatzeko abestiaren prozesua eta hola, eta ikusi izan dugu ere abestia primiziaz ikusteko aukera eta zuzenean ere ikusteko eta bideoklipa. Gaur abestiaren aurkezpena zela aprobetxatuz, hemen Berriozarren ere egun osoko gitarra prestatu dugu. Orain egun bat gazte elkartuko garen hemen bazkaltzeko eta gero elektro batekin girotuko dugu arratsaldea. Aprobetxatuz ere Iruñerriko txoko ezberdinetan gaur ere independentzia egunak eginen direla. Gauean elkartuko gara Antxoango Bikunpe elkartean, gaueko eskaintza bat girotuz, kontzertu batzuekin eta DJ batzuekin. Aurten gazteon eskutik ekimena hemen Berriozarren izanen dugu, hemendik eta hilabete batera, eta pixka bat horren aurrelanketan gauden ez da aurten independentziaren aldarria ere lehen lerroa eraman nahi dugunez, aprobetxatzen ari gara ere, Euskal Herriko txoko ezberdinetara, auzoz auzo eta herriz herri, gure egunerokotasuneko jarduna ikustaraztera eramateko, eta pixka bat gazteon eskutiken izango ditugun jarduera ezberdinei erakusleio bat edo aukera bat izateko. Azken hilabete hauetan Euskal Herriko txoko ezberdinetan independentzia egunak burutzen ari ditugu, eta gazteon eskutik azkenean ez dira bakarrik 3 egun, gure eguneroko jarduna ikustarazteko eta erakusteko egun edo jardunaldi batzuk izanen dira, eta dei egitea ere Euskal Herriko gazteriari eta batez ere hemen Iruñerriko eta Nafarroako gazteriari egun horietan Berriozarren hemen izanen ditugun eskaintza anitz eta zabaletara, parte hartzera eta egunez egun izan ditugun jarduetan gerturatzera.